Ba, eneko kontatuko iguzu bi eta bat telesaila 20 urteren buruan nolakoa izango den, nola aurkituko diren pertsonaiak? Bueno, ba, Jose Lontxo alargundu da, 17 urteko zer bat dauka, eta dauka etxe bizitza dauzka, etxe bat dauka eta pixu bat, baina errenta zarreko pixu bat, eta ba, gaizki da bil, ba, etxeko, etxeak dauzkan gastu guzti aurre egiteko. Eta horretan, idoia, erena idoetan pertsonaiak egin ditu 25 urte hauek Hego Ameriketan, ibilitzen gaztetxo batekin eta dirurik gabe utzi du, eta orduan buda montatu nahi du. Jaionean, abadainien personaiak, banku bat etxerik gabe utzi du, kalean, beste hainatzen dira zela, eta orduan ba, topatzen du Jose Lontxo, Jose Lontxo pensatzen du dirua aukala, eta onartzen du bere etxean, ba, pixu horietako batean lekua egiteko asmotan, eta lortzen du jaione baita ere Jose Lontxori diru ateratzea, idoia ekartzeko Hego Ameriketatik honea. Hor ba, bueno, provisionalki geldituko dira egun batzutan Jose Lontxo etxean, nio provisionalki hori beti ereko bihurtuko da, ez dira sekula etxe horretatik aterako.